Gombitagaitik, segurtasun batean Durangoko bagerraren ingurukoak bakarrik dakizkigu, ezta? Eta alde horretatik Durangotaz berba egiten dugunean normalean beti bombardaketa etortzen zaigu gogora. Durango bombardatu egin zuten 37ko martxoaren 31an. Baina horren berririk ere guk ez dugu oraintsu arte izan. Nik gogoratzen dut, zelan 1980ean, gure lagun batzuek musika talde bat sortu nahi izan zuten, gogoratzen abitzan zala Franco hil eta 15 urtera. Eta ikusi zutela Galeria Galkarteak ipinitako kartel batzuk, non ikusten zen argazki batean Durango birrinduta. Eta orduan lagun horrek pentsatu zuen, zelan Durango bombardatu egin zutela, eta martxoaren 31ko egun hori taldearen izen moduan hartzea, eta taldeak, musika talde horrek martxoak 31 izena hartu zuen. Neo arratsalde horretan etxera joan nintzenean, amari galdetu nion, hau da, 1980ean, Franco hil eta 15 urtera, ia egia etezen Durango frankistek bombardatu egin zutela, guk horren berririk ez genuen izan ez ikastolan, ez inun ere. Eta nire amak ere hori zebera esan zidan, arek ezekiela eta amamari galdetzeko. Beraz, amamari galdetu egizan genion, ia egiz esan Durango bombardatu egin zutela 37an. Eta amamaren erantzunak azken batean ona ekarri gaituen klabean antzigun, ezta? Amamak esan zidan, bombardatu egin zuten, baina gerran, zeuentzat gerran gertatutako dena normala da. Eta onartu egin behar izan zenuten gerran egindako guztia. Guk ordea, gerran egin zituzten krimen guzti horiek genozidioa eta gizateriaren aurkako krimenak zirela jakin badakigu. Eta gure borroka, zuei, egindako guzti horreri izena ematean datza, eta izen hori genozidioa baino ez da.